Ziurra de melbora, laura intxo bihotza, laukatun gitu ba, sumatzen da eurida.
Ascoltate il trucco, lo sciacquo bene.
geratuz irudia bai. Tamarraren nagilean dira irurak hausatu nahi, irurak hausatu nahi. Bravo! Gabitza izterri patxetan, larrain kantzak, txistu
eta txalapartan ariekari. Gabitzai zer dipatxetan larraikantza, txistu eta txalapartan. Oso ondo. Iruña beleiarenak gogoratzen duk. Azken duna hori? Bai. Bertsoa ez? Arkaitzen nagoan. Bertsoa arkaitzen nagoan. Bai, estibai ezena, estibai ezena. Arkaitzen da hori egin egin. Bai. Bino doiua, bai? Doiua, doiua, doiua. Egin bide jaman bezore. Jan, jan. Ez, ja. Kriston golpea, Kriston golpea guretzat. Eta bai, egin nola, eta xabera... Horregatik gago hemen, Bai, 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 Bera seguro horretu gozula, bertxoa. Ba, bera torri bazen, ja hor zegoen, ja. Hori txago non lehitu da grabatu, duaz. Hori duk, hori duk. Grabatu eta zeon. Hori hortako da, ez dut berriro egin. Horretxe horretak ez dut berriro egin. Zegatak hori zegoen. Venga. Ramon Kabdebilari egin nion kantu bat, Ramon Kabdebila eskarakema da. Frankoren antifrankista berrilerua mila behatzirun da iruro eta bost urtea akabatua. Eraila. Hogeita mar urteta izan bat urte matzitun borroka. Frankoren urka maki edo, antifrankista makiak Frantzian ibiltzen baizia. Eta kantu bat sortu. Entzun, Ramon, Kabdebilaren mezua.
Thank you.
Benitore riva duke che dovevo ebriare. Vai. Sembra che era.
banizkio neria izango zen ez zuen alde ingo egoak ebaki banizkio neria izango zen ez zuen alde ingo inien onela Ah,